amatzagun Montessori hitza entzuten. Hezkuntza aldatu zuen irakasle italiarra. Gaur egun, haurren inguruan beraien autonomia lantzeko eta beraien hezkuntza eredu hobe bat lortzeko, pauso asko eman dira. Duela urte gutxi arte, haurrak izan dira nolabait eskolara egokitu behar izan dutenak. Gaur egun, haurren inguruan pentsatutako hezkuntza sistema bat jarri da abian. Haur bakoitzari bere modura garatzen utziko diona. Proiektu hau batez ere esan behar da jaio zala haur hezkuntzako irakasleengandik. Beraiek bere egunerokoan ikuste zuten hezkuntza modua aldatzen ari zala eta beraiek behar bat sentitzen zuten metodologia aldaketa hontan. Orduan, beraiek hasi ziren beraien artean hausnarketa prozesu batzuk egiten eta hausnarketa horiek trasladatu ziren zuzendaritzara. Eta beraien lan egitearekin eta zuzendaritzak egin zuena zen apoioa emateaz gain formazio bat metodologia berri hauetan. Orduan, hasiera batez ere sortu zen irakasleengandik. Prozeso horren emaitza bat besterik ez da izan. Ez da egon inongo kasotan zerbait egin beharra edo ideia bat sortzea, ez izan da prozeso baten parte bat. Ikusi danean gauzak modu berri baten egiten hasten ginela, espazioek ez zuten behar horietara erantzuten. Nahi genitunean adin ezberdineko haurrak eta elkartu, ezin genitun orain arte genituen gelatan eta sartu. Behar genitun espazio irikiak, eta horrek eskatzezun birmoldaketa hori. Orduan, ez da izan inungo zuzendaritzak edo inungo artezkaritza batzordeak planteatu duen behar bat. Egia da, eraikuntzak bazituztela urte batzuk, 81an egindako eraikuntza bat ari gera, eta bazituzten mantenimendu aldetik eta arazo batzuk. Orduan, garbi zegoen, reforma bat egin beharra zegoela, baina ez da izan edifizio kontu bat, edo ez da izan eraikuntza kontu bat, izan da prozeso kontu bat gehiago. Azkenean, irakasleak bere gogoarekin eta bere jakituriarekin aurre egin nahi zuten, baina hortarako soporte bat behar zen, eta hortarako ikastolen elkarteko formazioak asko lagundu ziguten proiektua aurrera ematen, eta baita ere egin genituen formazio ezberdinak aditu ezberdinekin. Zainitekela Mondragon Unibertsitateko batzuekin, ikastolen elkarteko aditu batzuekin, eta jendearen adituen formazioekin aurrera egin izan dugu proiektu honetan. Espazioa oso zabala eta abegikorra da. Horma zuriak eta grisak. Banatuta dago, espazio bakoitzak zerbaiten esanahia duela. Adin guztiak nahastuta daude. Horrela, konfiantza hartzen dute adin ezberdinetako aurrekin. Oztopo arkitektonikorik gabe, zirkulazio librekoak deitzen zaie. Horrela, aurre ezberdinekin hartu emanean ikasten dute. Marko berria ezarri da aurre hezkuntzatik hasita. Goiko mailatan ere aldaketak eta egiten ari dira, baina marko berria aurre hezkuntzatik hasi da lanean. Hor irakasleak hasi ziren orain dela urte batzuk ikastaroak eta jardunaldi ezberdinetan parte hartzen, eta aurre hezkuntzako egunerokotasunean aldaketak ezartzen, aldaketa txikiak ezartzen. Garbi zegoen aldaketa horiek espazioen aldaketa ere eskatzen zutela. Ez da bakarrik gauzak egiteko modua aldatzen, gauzak egiteko entornoa ere aldatu behar da, benetan aldaketa efektibo hori egiteko. Orduan, orain dela 3 urte hasi ginen partaidetza prozesu batekin, kooperatiba bat gara eta kooperatibako kide guztik parte hartu dugun partaidetza prozesu batekin. Baloratu genuen orain arte zer genuen, entorno honetan, eta ze konsideratzen genuen baliagarria edo interesgarria, eta ze aldaketa behar genitun. Orduan hori 2017 urtean egin genuen, 2018 arkitekto talde bat kontratatu genuen eta haiekin elkarlanean proiektua idatzi genuen, eta 2019an obra egin dugu. Aipatzekoa, partaidetza prozesu horretan, entorno honetan, nolate balioan ze gauza jarri ziren, agian hasiera baten gehiegi baloratzen edo gehiegi ikusten ez genitunak. Gurasoen aldetik azpimarratzen zen ikusten ditugun etxetxo hauen tipologia errespetatu behar zela edo nahi zela,
honek ematen duen aukera horrekin aurren eta gurasoen eta irakasleen arteko kontaktu zuzen hori eta emateko. Eta gero bestetik entorno honetan ditugun zuhaitzak eta entorno berde hau, ez? Beste zentro askotan topatzen ditugu asfaltatu edo hormigonatutako eremu handiak eta berde oso gutxiekin. Hemen ez da kasua, ez? Eta horiek mantentzea helburu zen eta nik uste lortu dela. Erantzuna oso positiboa bat, irakasleengatik erantzuna oso ona, esan bezala beraiek hasi zutelako, ez, mugimendu hau. Bigarren aldetik, bueno, ikastola komunitatearen erantzuna oso positiboa bai, batez ere indarra emateagatik eta laguntzeagatik proiektu honen sorkuntzan, eta bai ikastolako familiak eta bai parte hartzea handia izan dute proiektu horietan, ez, beraiek bai lagundu dutelako metodologia aurrera ematen, eta metodologiaz gain bai sortuan eraikuntza berri honen sorkuntzan bai laguntza handia eman dutelako. A ber, posible, nik uste eraikina ez dela dena. Eraikina garrantzia du, baina bertan egiten dan lana, azkenean gu beti esate du paretak bota behar diala buruan. Ez, osea, irakasleen lana nik uste dela eta erabiltzen da metodologia da oinarrizkoa. Egia da, eraikinak laguntzen badu, errestu egiten dula. Ez, iaz arte lana egiten zuten metodologia berri hontan, ez dela Montessori bakarri, baina Montessorin gauza batzuk hartzen ditu. Da, pixkat ikastolen elkartearekin landu dugun izan proiektua izena duen lan egiteko modua da. Orduan, egiten zuten orain arte ere. Egia da, obrak egin behar ziala eta ikastolan, egin diala obra horiek metodologiari begira. Eta obrak laguntzen digute metodologia hori aurrera ematen. Egin daiteke eraikinak asko laguntzen du. Bai. Konfiantzaren pedagogia bilatzen da, espazio irikiak, haurren arteko interakzio hori, gelatan ez iste hori, haur batek 3 urte ukitzeagatik ez du bakarrik bere adinekoekin harreman hori mantendu behar agian, helduxegoak diren haurrekin harreman bat mantenduta beste gauza berri batzuk ikasi dezazke edo txikiagoak direnekin beste batzuk, ez? Eta orduan harreman horiek bultzatzea oso interesgarria iruditzen zitzaigun eta horregatik espazio iriki horiek bilatzea, joku librea, hori da bilatzen dena, aurra izan dadila hezkuntzaren zentro, ez? Eta ez alrebes ikastola bea pauta batzuk markatzen di joan, ez? Aurraren martxa izan dadila erritmoa ezartzen duena. Bai, nik uste dute, desberdin datoz aurrak, erabakitzeko gaitasun gehiokin, autonomia gehiokin, beraien denbora antolatzeko gaitasun gehiokin, baina hor, egia da, aur batzutatik bestetara mundua dela. Orduan aur batzuri gehiago nabitza zaie garapen puntua, baina lehen esan dezun bezala, ume bakoitzak bere garapen ritmoa darama. Orduan garapen ritmo hortan, ume bakoitza iristen da LH momentu baten, dago jakin behar dugu horri erantzuten. Ikusten umeak lehen ondo etortze ziala eta guaine ondo etortze ziala, gu jakin behar dugu egokitzen. Eta inbeste umeak ondo etortze zian, ez dian ondo etortzen edo, umea datozen bezala, bakoitza bere puntuan, eta bere puntu hori erantzuten, asmatu behar dugu guk. Uste hori dela pixkat, asmatu beharreko. Irakasleek ere nabaritu dute aldaketa. Bereen egunerokotasunean baino, metodologia aldetik izan dituzte aldaketa gehien. Orokorrian, nik uste egokitzapen hori itea. Umeek duten beharrei erantzuten jakitea. Hori niretzako klabea da. Ze behar duten identifikatu eta identifikatze hortan gero horri erantzun. Hortarako egia da irakaslearen rola ikeragarri aldatu dela, aldatu dela lehen esaten denun erdigunea umea danez, orduan bidelagun gehiago eta behatzaile. Orduan behatzen ikasi behar dugu. Ondo behatzen, eta orduan gero behaketa hortatik jasotako informazioari, informazioarekin markatu, horrekin ume horri eman behar duna. Aurra, hazia bezalakoa da. Mendian edo lorategian uzten duzu. Euri egiten du, euri egin behar duenean. Eta aurra hazten doa. Baina landare horri berotasuna ematen badiozu, beroa behar duenean, ongarria, ura behar duenean, asko indartsuago hasiko da.